guztion ardura dela nabarmendu dute medio batzuek gai honen inguruan egiten duten lana kritikatuz. Ordu gutxi batzuk besterik ez du behar izan Espainiako Auzitegi Nazionaleko Instrukzio epaile Manuel García Castellonek tsunami auzia artxibatzeko auzitegi horretako zigor salak azken 3 urteetako diligentziak baliogabetu eta gero. Instrukzioa 2021ko uztailaren 29an amaitzekoa zen eta epez kanpo luzatzeagatik hartu zuen erabakia salak. Tsunami Demokratikoko 10 lagun inputatu zituzten 2019ko udazkenean izandako protesta sortaren harira, tartean Marta Rovira Eskerra Republikanaren idazkari nagusio. Terrorismo deliturik izan ote zen ikertzen ari ziren. Salaketan erabakiaren ostean, García Castellonek berretsi du ez dagoela nahiko arrazoirik delitu horiek egozteko eta haren atzetik erabaki bera hartu du Auzitegi Gorenak ere. Haren esku zegoen auzi bereko beste zatia, Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohiari, eta Ruben Wagensberg, RC-ko parlamentariari eragiten ziena. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak gutuna bidali dio Amaia Zabarteri joan den martxoan Anoeta futbol zelaiaren kanpoaldean ertzaintzaren oldarraldi batean larri zauritu zen emakumeari. Partidaren atarian istiluak izan ziren eta ustez ertzaintzak foam pilota batekin jo zuen 54 urteko emakumea. Bada gertatutakoagatik atsekabeak agertu dio sailburu izendatu berriak eta jakinarazi ikertzen ari direla egun hartan zehazki zer gertatu zen. Zabarteren familiak ordea hotz hartu du gutuna. Arratsaldeon eta ongi etorri. Eusko Jaurlaritzaren 2025ko aurrekontuak aurtengoak baino handiagoak izango dira, lehentasuna osasuna indartzean jarrita. Gobernu eratu berriak 2025ko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak gidatuko dituzten gidalerroak onartu ditu. Gainera, prentsaurreko berean Maria Ubarretxena Eusko Jaurlaritzako ledunak jakitera eman ditu lehendakariak alderdiekin egin asmo duen bilera sortarako gai zerrendaren zertzeladak. Imanol Pradales lehendakariak azaldu digu legealdi honetan Jaurlaritzan jarduna gidatuko dituzten gidalerroak edo gobernu programa partekatuko duela eragileekin eta arlo horretan batez ere zerbitzu publikoen aldeko apustu bat nabarmendu behar da eta zehazki Euskal Osasun Sistemari buruzko itun bat lortzeko proposamena. Baita ere, autogobernuan aurrera egitearen aldeko apustua, Gernikako estatutua guztiz betetzeko eta ondoren Eusko Legebiltzarreko autogobernuaren ponentzian garatutako lanean oinarrituta estatutu itun berri bat planteatuta. 2025an gai izan beharko dugu zorroztasun fiskala eta abian jarri behar diren inbertsio estrategikoak uztartzeko. Baliabide tradizionalak aktibatuko ditugu. Lankidetza publiko-pribatuaren potentziala aztertu eta ustiatuko dugu. Eta itun ekonomikoak eskaintzen dituen aukera behatu eta ahalik eta gehien aprobetxatuko ditugu. Euskal ekonomiaren hazkundearen aurrikuspena 1,9an mantentzen dugu 2024rako eta 2,1an 2025erako. Lan merkatuari dagokionez, 2025an 16.000 enplegu inguru sortuko dira eta langabezia tasa 6,8ra jaitsiko da. Ibilbide hau itun ekonomikoren batzorde mistoan adostu beharko da eta koherentea izan beharko da Euskadiko orain arte erakutsitako finantzo kaudimen maila apartarekin. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak gutuna bidali dio Amaia Zabarteri joan den martxoan Anoeta futbol zelaiaren kanpoaldean ertzaintzaren oldarraldi batean larri zauritu zen emakumeari. Eskutitza hotz hartu dutela erantzun dio familiak sailburuari ordea.
Ezker Subiranistak 13 legez besteko proposamen erregistratu ditu Eusko Legebiltzarrean, besteak beste Osakidetzaren energia berriztagarrien eta indarkeria matxistaren inguruan aritu nahi du irailetik aurrera. Indarkeria matxistan ere ipini dugu fokoa lehen ekimen hauetan. 2003tik hona indarkeria matxistak 70 emakume eta 6 seme alaba erail ditu, eta biktima horien senide eta lagunen erreparazio eskubideari heldu beharra dagoela uste dugu, eta horren inguruko diagnostiko bat egitea proposatzen dugu, erreparazio eskubidea gauzatzeko plan bat egiteko. Etxebizitza politikei begira, Hego Euskal Herri osoa eremu tentsionatu izendatzea proposatu duelak alokairuak merketzeko. Politika gaietatik gizarte gaietara, Irunek omenaldia egin dio Nagore Laffagi haren hilketaren 16. urteurrenean. Irungo udalak eta Irungo emakumeen etxeko elkarteak omenaldia egin diote astelehen honetan Nagore Laffagiri. 2008ko San Ferminetan Jose Diego Llanesek hil zuen gazte irundarrari. Eta argi utzi nahi izan dute 16 urte geroago, haren oroitzapenak guztien oroimenean eta bihotzetan grabatuta jarraitzen duela. Ekitaldiari hasiera emateko harrera egin zaio emakumeen etxearen kanpoaldean. Emakumeen abes batzarekin Bibir Quintanaren Canción sin miedo interpretatu dute. Feminizidioaren aurkako borroka feminista nazioarteko ereserki bihurtu den pieza. Jarraian Marina Eskizabel dantzariarekin omenaldi dantza bat eskaini da etxe barruan. Ondoren emakumeen etxeko bi ordezkarik Asun Casasola Nagoreren ama hartu dute eta lore sorta bat eman diote. Ekitaldi honekin Irungo udalak eta emakumeen etxeak Laffage gogoratu nahi izan dute. Emakumeen aurkako indarkerik zauri konponezinek uzten dituztela argi uzteaz gain. Horrela Asun Casasola indarkeria matxisten prebentzioan egiten ari den lan aitortu eta bultzatu nahi izan dute. Joan den astean Iruñan ere omenaldi berezi egin zioten Laffageri Nafarroan hilero sexu indarkeriaren biktima direla salatzen dutenei edo bikotekide hoiek hil dituztenei. Talde feministetako, peinetako eta beste herri elkartetako kidekin batera ekitaldian izan ziren Nafarroko gobernuko ordezkariak ere. Felix Taberna lehendakariordea eta Amparo López Barne kontseilaria buru zirela. Baita Unai Ugalde Foru Parlamentuko presidentea eta Joseba Siroren Iruñeko alkatea buru zirela. Parlamentuan ordezkaritza duten alderdi guztietako kideak bertaratu ziren Vox izan ezik. San Ferminetan murgilduko gara, uztailaren 7an Gazteluko plaza leporaino bete zuen Iruñeko mugimendu feministak goizaldean gertatutako sexuraso larri bat salatzeko. Gaur aldiz mugimendu feministak berak jakinarazi du San Ferminak hasi zirenetik batez, baizik eta 3 izan direla intentsitate handiko sexurasoak salatu dituzten emakumeak, eta beste 6 intentsitate txikiagoko erasoak pairatu dituztela egunotan. Iruñerriko mugimendu feministak astearte honetan Iruñean adierazi duenez, intentsitate handiko 3 sexu eraso izan dira 2024ko San Ferminetan. Hilaren 6an hasi zirenak eta beste 6 emakumek intentsitate txikiko erasoak salatu dituzte. Uztailaren 7an Gazteluko plaza leporaino bete zuen Iruñeko mugimendu feministak, goizaldean gertatutako sexu eraso larri bat salatzeko. Herri San Ferminak kolektiboak O plazan duen festagunean egin dute agerraldia Iratxe Alvarezek eta Paula Garziak, mugimendu feministako beste hainbat kiderekin batera. Eta azkenengo datuak ezagutu aurretik,
Sanferminak hasi zirenetik, 3 emakumek pairatu dituzte intentsitate altuko erasoa. Eta hauetaz gain, beste 6 intentsitate baxuko eraso salatu dituzte ere. Uztailaren 7an, jendetza bildu ginen Gaztelu plazan. Momentu horretan ezagutzen genuen eraso sexuala salatzeko. Atzo jakin berri genuen, 6tik 7irako gauean, eraso horretaz gain, beste 2 eraso eman zirela. Berriz ere gure elkartasun eta babes osoa erasotuak izan diren emakumeekin. Feministek azpimarratu dute Sanferminetan eta beste edozein festatan erasotzaileak direla soberan dauden bakarrak. Bestalde, hedabide batzuek indarkeria matxistari ematen dioten trataera kritikatu du Alvarezek. Eta gogorarazi die sexu erasoen kontrako borroka gizarte osoaren ardura dela, baita komunikabidena ere. Udaltzaingoak bere aldetik ez du xehetasun gehiegirik eman, baina gaineratu du 6 gizon atxilotu dituela foruzaingoarekin elkarlanean, zenbait emakumeri ukituak egitea leporatuta. Sexu eraso gehienak Iruñeko Aldezarrean egin dituzte. Iruñako kaletara goaz Txantreako konpartsarekin, ikusi. Gaur uztailak 9 Sanferminetako 4. eguna da eta naiz eta asteartea izan kriston giroa dago hemen udaletxe plazan. Gaur Txantreako konpartsak bere 40. urte horrena ospatzen ari da, erraldoiak eta buru handiak atera ditu eta ordu bat terditan udalak harrera eginen dio hemen udaletxe plazan. Ez gara inoiz Sanferminetan atera, Iruñetik. Eta, konpartsa sortu zen beste gauzen artean udalaren laguntzaz eta bere garaian. Eta gaur, ezkeronez, egin behar diego dantza txiki bat udal batzordeari. Egia da auzoaren irudia bilakatu direla, bai erralde txikiak, bai erralde handiak. Eta gero, enekantakekin ere izan dugun harreman estu horren sortu da pizkat bisibilitate hori, ez? Eman dugu baitere Gipuzkoa, Bizkaia, Arabaldean, baitere gure pertsonaiak ezagutarazteko. Txistularien alardearen 75. edizioa ospatu da gaur hemen Sarasate pasalekoan, dantzarien ensemble, Atarrabiako abez batza eta Hortzadar Euskal Folklore elkartearen laguntzarekin batera. Doinu hau, etxepararen emazten favore poesian erabili dute, non idazleak emakumearen doaien defensan irmo egiten duen.
Txistularien alardetik ekonomia gaietara salto, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiek uda ostean aurkeztuko dute fiskalitatea aldatzeko proposamena. Ramiro González Arabako aldun nagusiak azaldu duenez, Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak fiskalitatea aldatzeko proposamena aurkeztuko dute uda ostean, eta proposamen hori harmonizatuta egongo da, hori baita hiru aldundien borondatea. Gonzálezek gogorarazi du hiru lurraldeetan elkarrekin ari direla lanean fiskalitatea aldatzeko, azken urteetan sortu diren erronka berrietara egokitzen laguntzeko. Eta balioetsi du 2014an eta 2018an PFEZan eta sozietateen gaineko zergan egindako azken erreformek hasiera batean emaitza ona eman dutela. Diru bilketa etengabe handitu delako nabarmen eta aldi berean inbertsioa egoteko eta inoizko enplegu sorkuntza handiena izateko baldintza ekonomiko nahikoak sortu direlako. Hala ere ohartarazi du azken urteotan behar izan berriak, erronka berriak, fiskalitatetik heldu beharreko egoera berriak sortu direla. Eta horien artean aipatu ditu etxebizitza politikaren hobekuntza, erronka demografikoaren arazo larria edo klima aldaketa. Hori dela eta udaren ondoren proposamen bat mahai gainean jartzea aurre ikusten da. Ildo horretan politika publiko hobetzera eta herri honek dituen erronki fiskalitatik heltzera bideratutako aldaketa batzuk planteatuko dituena. Gogoratu behar da Gipuzkoan denbora daramatela fiskalitatea nola erreformatu beharko litzateken aztertzen. Eta joan den astean helburu horrekin abian jarritako txostenak 10 erronka identifikatu zituela. Hala nola zaintza sistema indartzea edo etxebizitza eskuratzea erraztea. Eta erreforma fiskala onartzeko identifikatutako erronka eta proposamen horiek guztiak hurrengo hilabetetan bozkatu ondoren Gipuzkoako Foru Aldundiak urte amaierarako espero du erreforma fiskala onartzea. Akats batzu usasen, akats horrei zuzen. Gasteizen Ofita Interior lantokiak ixteak 52 pertsona langabe utziko dituela salatu dute. Gasteizko Ofita lantokia itxi nahi dutela salatu dute ESK, ELA eta UGT sindikatuek. Altzarien ekoizpenean jarduten duen enpresa da Ofita, Gasteizko lantegiarekin batera Bilbon bulego komertzialak dituena, baita Sevillan, Bartzelona eta Madrilen ere. Osotara 40 lanpostu baino gehiago dira arriskuan daudenak. Maiatzean hartzeko dunen lehiaketa aurkeztu zuen enpresak, orain ixteko erabakia hartu du zuzendaritzak. Etekin ekonomikorik ez daukatela eta ikusita, Ofita daramala sortu zen duela 45 urte eta bere irtenbide ekonomikoa izan dela bulegoetako muebleak egiten, edo altzariak, aulkiak, mailak, eta azken finean ikusita nola gaur egungo teknologiaren evoluzioa nola dijoala, agian bere ekintza ekonomikoa pixka bat murriztu izan dela eta beraien argudiotaz esatu dutela ez daukatela merkaturik. Negoziaketa prozesua abiatuko dute orain. Langileek enpresak kaleratzearengatik eskainitako konpentsazio ekonomikoari ezetz esan eta gero. Prozesu honen guztiaren parte den konkurtso administratzailearen jarrera kritikatu dute sindikatuek. Arbitro papera hartu beharrean, enpresaren interesen alde egiten ari dela salatuz. Administratzaile partziala ez denez eta dago batez ere enpresak esaten duen gidoia jarraituz. Gu argi daukagula, Ofitako abokatua bere daramala 2 urte hau sukaldatzen esateko, nola hau kudeatu, eta gure pentsatzen duguna edo ikusten ari duguna, nola dagoela dana ja sukaldatuta, ze aurre pausuak eman bar diren, eta administratzaileak jarraitzen ari du hori la receta al pie de la letra. Gauza korrela, enpresa ixteko erabakia irmoa da zuzendaritzaren aldetik. Egiten badegu negoziazio bat, edo egin bar bazuen, egin barbeharreko lana, agian emango geniokela aukera bat, beste kanpoko erosle bat, edo beste enpresa bat, Ofitareko egoera ikusita, egiteko diru kantintate baren proposamen bat, Ofita erosteko. Baina egoera ikusita nola dagoela, enpresatik eta administratzailearen gatik ez dute hori baloratzen eta bere intentzioa da lehenbailen Ofita ixtea. Ostegunean abiatuko da negoziazioa, Ofitako 40 langile baino gehiagoren etorkizuna erabakiko duena. Lanuztei dagokionez greba deitu dute uztailaren 15etik abuztuaren 2 Langaraizko Tubos Reunidos Premium enpresan.
Uztailaren 15 eta abuztuaren 2 bitarteko greba deialdia egin du Langraizokako Tubos Reunidos Premium enpresa batzordeak. Enpresa ituna gainditu eta hitzarmen propioa garatu nahi dute langileek, lan baldintzak hobetzeko tresnatzat ulertzen baitute. Enpresa ituna izan ere, 2023tik iraungita dago. Lan baldintzetan aurrera pauso bat emateko helburuarekin, urte hasieran enpresa hitzarmen propioa lortzeko negoziazioa abiatu zen batzordea eta zuzendaritzaren artean. Ela sindikatuak azaldu duenez, zuzendaritzak langileen eskakizunei ezezkoa eman die. Gauza korrela negoziazioa blokeatuta dagoela salatu du Ela Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatutako enpresa batzordeak. Zuzendaritzaren jarrerari aurre egiteko, greba deialdia egin dute, uztailaren 15tik abuztuaren 2 arte luzatuko dena. Enpresak bertan lan egiten duten 73 lagunen lan baldintzak hobetzeko gaitasun nahikoa baduela baieztatu du batzordeak, mobilizazio zikloari hasiera emanez. Lesbosera joko dugu orain, bertan baitugu Asier Arroita Zaporeak elkarteko voluntarioa, sukaldaren funtzionamendua eta bertan lanean ari diren langile eta voluntarioak ezagutuko ditugu. Ikusi. Voluntarioak ezagutzen ari garen honetan, gaurkoan Lara eta Aitana Negredo ezagutuko ditugu, biak donostiarrak, ama alaba, elkarrekin etorri dira, Zaporeakekin, eta gaur hemen okindegian arituko dira, ogia egiten, eta salduko digute pixkat beraien lana eta zeratik lotu diren Zaporeakekin. Hau ikusten duzuen da egin beharreko beste lan horietako bat, eta da, hain zuzen, ogia egitea. Bai, hau da, okindegi txiki bat, baina oso funtzionala. Me llamo Lara y soy de San Sebastián. Donostikoa, oso ondo. Zelan ezagutu duzu Zaporeak eta zer egiten duzu hemen? Pues Zaporeak lo conocí a través de una amiga y me apetecía venir con Aitana y vivir la experiencia de poder estar aquí y ayudar. Azaldu zer egiten duzuen hemen okindegian? A la panadería hay como 2 turnos, uno de mañana y otro de tarde, y pues se hacen como 1500 panes de pita al día. 1500 ogi egiten dituzue. Sí. Eta zein da prozesuak? Pues harina, agua, aceite, mucho humor. Y nada, pues luego se van haciendo las bolitas, se va pasando por esa maquinita. Estas son ya el pan preparado, se aplasta en la harina y super Aitana en la máquina, como si fuese... Aitana, zer egiten duzuen ogi hori, a ver. Egiten duguna da hartu golatxoak, jartzen ditugu hemen lehenengo horrela geratzen die. Eta gero hemen daude Mohamed Haundia eta Mohamed Ertaina edo txikia? Sí, txikia, bueno, mediano. Ertaina, Mohamed Haundia, hemen? Mohamed Ertaina. Eta Mohamed Ertaina, hauze? Eta hane dira hemengo artistak, errefusiatuak dira, baina okinak ere badira. Eta ibiltzen dira egunero, igandetan ez da ogia egiten. Baina larun batean txanda bikoitza egiten dute. Eta campamendura joaten dira banatzera. Aitana da, hemendik pasatudan pertsonarik gazteena. 18 urte ditu eta ja konpromesua du hemen errefusiatuekin laguntzen. Eta ikusten duzu moduan, hola, okindegian dabil. Beren kulpa. Hauen kulpa da, bakizue. Lana bai, baina ondo pasatzeko aukera ere badagoelako. Bai. Zer moduzko esperientzia izaten ari da? Superona, pixka bat gogorra, ere baita. Lana gogorra delako, ordua asko dira. Bai, baina ere baita kanpora joaten zarenean. Bai. Hartzen dizu gauza bat, ikusten duzu pertsona guzti horiek nola dauden. Da, gartzala bat bezala, ez dago beste gauza bat esateko. Joaten zara, daude baina batzuk, polizia, militarrak, bueno, denei ematen duzu, joaten zara, lehenengo joaten gara gizon bati poltsa batzuk ematea, eta gero joaten gara hilarara. Ez da, imaginatzen dugun bezala, pertsona garapoekin edo zikinak, ez. Baina ikusten duzu, dago itsasoaren ondoan eta ezin dute igeri egin, zeren usten dute joan egingo direla. Ere daude parte diferente batzuk, dago familien partea, gero solteroan partea, eta horiek bakarrik gobernua ematen die janaria. Ja dago parte bat,
Direla pertsonak ezin dutela kanpotik atera, daude gartzela batean bezala. Kanpamendu barruan gartzela dago. Ez, da como parte bat, problema judizialak duten pertsonentzako, eta da nola gartzela bat ez, zala, kasi, ia. Errepikatuko duzu? Bai, noski. Seguru baiet. Baina bai, gogorra da. Bueno, eta hemen ikusten dauzue kutxa singuratuta, hemen kutxak atzera eta aurrera ibiltzen dira bai gauzak banatzeko, bai sukalde barruan gauzak sailkatzeko ere, eta danak du arduradun bat hemen, eta honetan Ainhoa Mujika Etxaniz da arduradunak, hemen kutxak botata ikuste dituzue, baina gero txukundu egiten dira, pixkat garbitu eta zenbatu eta alakoak. Eta Ainhoak azalduko digu zertan datzan bere lana. Ni errenterikoa naiz, hauet Donostin sortu zen, eta pixkat gertutasunagatik, ez dakit nondik iritsi zitzaidan, baina, hasieratik proiektu oso interesgarria iritsi zitzaidan, eta egin izan ditut, ez dakit, urte pare bat edo, egin izan ditut, materiala saltzen, merchandisingak, edo janari birketak, eta bai. Voluntarioen lana ez da bakarrik hemen egiten dena, baizik eta Euskal Herrian egiten dena ere, eta hori oso garrantzitsua da. Janaria, anaino aiatu behar da, kutxa hauek beteak izateko. Hori da. Bai, eta hori, lan polita jendeak parte hartzen du, oso eskerronekoak. Bai, ondo, antolatzen ditu lehenbizi kutxa hutsak, eta jartzen ditut, kanpamentura doazenak zenbatu, eta gero kanpotik etortzen diren beste ONG-etako kutxak, egunero, zenbat kutxa bakoitzen zenbat razio, dena apuntatzen da, eta gero ONG-etakoak orain ari dan bezala etortzen dira ere matea. Osea, Zaporeak ere, beste gobernu kanpoko erakundeentzako ere janaria prestatzen du, beraiek ez dutelako sukalderik edo ez dutelako jenderik, Zaporeak enkargatzen diote. Hori da, beste leku batzuetan manatzen dituzte eta beste kanpamendu batzuetara edo beste leku batzuetara erabaten dituzte. Eta gero, aparte, egiten dugu guk gurea, eta hori guk banatzen dugu kanpamenduan. Momentuz ni kanpamentura ez naiz jun. Hala esan digute, hasieran lehenengo egunetan berriak ez gerala jungo, orduan hori ez dut egin. Orduan, hemen garbiketak eta bukatzen direnean, baina bukatzen dugu eta ja arratsaldea libre. Gero kanpamentura juten bagea, ja pixka bat luzatzen da eta hori izango da bandek falta zaiten beste parte hori, bigarren zati hori, bai. Lehenengo lana horrela olako voluntaritza lan bat egiten dudala eta lehenengo harremana kanpamentu batean bizitzen ari diren pertsonekin. Nongoak dira etortzen diren pertsonak? Afganistanetik gehienak, Iranetik, Turmekistan, nik ikusi dut Somali bat ondarroako kamisetekin. Bai, honak hartzen ditu erropak eta guriak, hemen uzten ditugunak eta bai, hola daude gure ondarroko kamisetekin eta atentzio deitu nauna da hori, ze rollo ona jende honekin, beraiek ze humoretsu, ze baziloia dian, eta zenbat besarka da? Eta zenbat besarka da, bai, egila. Besterik ez oraingoz, informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian edo kuskuxatu gure sare sozialak. Benizeren basatia bestiarekin agurtuko gara, arratsaldena pasa. Estariak tiro, maitasunak tiro, zure ezetzaren zauria. Beheraino dantzatu nahiko nuke zurekin, lokatzetan zikindu nahiko nuke zurekin. Zenbat negar, da zenbat min, da zenbat gau, loein barik. Basati, flipau baina lotxati. Basati, lotxak aizkora zebaki. Basati,